Ertzainak bidalizun Audientzia Nazionalera fasez Erandioko komisaldegitik txosten bat non aipatzen zuen Joneren ibilbide politikoa, aipatzen zuen Jone lan politikoa egiten zuela talde politiko legal baten barnean ardura zeukala eta horregaitik atxiloketa burutu behar zara. Gero, aipatzen zituzan, herria biziak eta zera baina oinarria hori da. Orduan, ertzainak hartu zuen legalki exeukan paperik eta parte moduan aurkeztu zuen bere burua ejekutoria batean eta eskatu zuen atxilotzea. Eta atxilotze horren oinarria lan politikoa da. Kaixo denoi, abenduak 5 dituen honetan, Jone Amezagaren kontrako auziarekin hasiko dugu asteko errepasoa. Hain zuzen, ertzaintzak auzi horretan izan duen jarrera eta esku hartzea salatu dute haren abokatu Jone Goirizelaiak eta familia. Jone Amezaga Erregoitiarraren kontrako auzian ertzaintzak izan duen esku hartzea larria dela esan du Jone Goirizelaia abokatuak familiarekin batera emandako prentsaurrekoan. Esku artean izan duen txosten batean oinarritu da Goirizelaia salaketa egiteko. Erandioko komisaldegitik Auzitegi Nazionalera bidalitako txosten horrek Amezagak legezkoa den erakunde politiko batean egiten duen lana du oinarri eta hori ere salatu egin du Goirizelaiak. Era berean, txostenak dio herri mobilizazioa eta herri saiesteko eskatzen duela Amezaga berehala atxilotzeko agindua. Auzitegi Nazionalak eta Gorenak berretsita urte eta erdiko zigorra ezarri diote gazteari. Hala ere, auzia orain Auzitegi Konstituzionalean dagoela azaldu du Goirizelaiak. Eta horregaitik, ulergaitza zaiola epaileak atxilotzeko agindua eman izana. Auzitegi Nazionalaren azken autuak ere ezustean harrapatu du Amezagaren familia. Helegiteari ezetza monarren aurrekoak izan da, jakin genuen epaitegiko zelaren epaile buruagan Angela Murillo kontutan hartuko zuela abogadiak junek egiteko eskaera. Tokatzea, gartzela zigorra, astuna eta lan sozialaretik edo. Berak esan duen moduan eta gu horretan egon gara. Hori gertatuko zela, bidezkoa dutako. Auzian eta prozeduran izan diren irregulartasunak ere salatu dituzte. Azaroaren 24an, kartzeleratzeko aginduaren berri izan zutenetik, hainbat izan dira Amezagaren alde agertu diren elkartasun keinuak. Gaur, hilaren 5ean ere, ekitaldi berezia egingo dute Gernika Lumoko plazan arratsaldeko 7:00. Bertaratzeko eta Amezagari babesa eta elkartasuna adierazteko konpromisoa eskatu diete herritarrei. Bermeora begira Beruala auzia Bilduren kapritxoa izan dela esan du. Aste honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak eta azalpenak eta zuzenketak publikoki egiteko eskatu dio Bermeoko alkate Idurre Bidegurenek. Bizkaiko probintzia auzitegiak joan den azaroan hartu zuen Beruala auzia behin betiko ixteko erabakia. Orain, Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzaleak azalpenak eta zuzenketak publikoki egiteko eskatu dio Bermeoko alkate Idurre Bidegureni. Diotenez, prozesu judiziala Bilduren kapritxoa izan da, maniobra politikoa. Bilduk agintaldi honetan izan duen helburu bakarra. Udal gobernuaren arabera, San Martineko etxebizitzak ez ziren beraien helburu politikoa, geldi zeuden etzei irtenbidea bilatzea eta erantzukiznoak argitzea baino. Bermeon baita Goiko plazako gunea elkarte eta taldeen erabilerarako izan dadin onartu du Udalbatzak. Kabitze izango du izena leku horrek. EAJak proiektuaren kontrako botoa eman du. Bermeoko udalak kabitze izena jarri dioten Goiko plazako gunea elkarteentzako eta herritarrentzako erreferentziazko gune soziala izateko hitzarmena sinatu du herriko hainbat talderekin. Hain zuzen ere, MB 2000 taldeak, Aitz Nagusisek, Sareginek feministen elkarteak, Txikitzerik Gurason taldeak, Besaldek eta Erdutxo Gazte Asanbladak sinatu dute hitzarmena eta joan den asteko osoko bilkuran onartu zen Bilduren aldeko eta EAJaren aurkako botoekin. Gune horren erabilera eta etorkizuna Bermeoko udalak elkarteekin eta herritarrekin definitu zuela azaldu du Josu Unanue alkateordeak. Horregatik, haren ustez, ulertezina da EAJak hitzarmen horren aurka bozkatu izana. EAJak bestalde, udal gobernu taldeak gai lantzeko emandako denbora eza salatu du.
Musikako udalak 2 etxe bizitza emango ditu alokairuan. Herrian gutxienez 3 urte erroldatuta daramatzatenek egin ahal izango dute. Eskabidea hilaren 18 orduko. Baldintzak bando bidez zabaldutu ditu udalak eta webgunean ere kontsultatu daitezke. 5 aste zerratuta egon ostean eta egin beharreko lanak eginda zabaldu dute berriro Gaztelugatxerako sarbidea. Joan den eguko olatu denboraleek eragindako kalteak konpontzeko lanak egiten ibili dira. Eta eguraldi onak lagunduta, lanak aurreikustakoa baino arinago amaitu dituzte. 2014ko otsaileko eta martxoko olatu denboralen ostean, Gaztelugatzeko San Juaneko baselizara igotzeko eskiiretan zuloak agertu ziren. Horren eraginez, 100 metro kuadroko harri horma berreraiki dutela jakinarazi dute bisitarien segurtasuna bermatu asmoz. Lanok egiteko 50.000 euroko inbertzio egin dute. Eta datozen egunei begira, azoka berezietan azkena hartuko du Gernika Lumok zapatu honetan. Merkatu plazan, karakolak izango dira protagonista goizeko 9:00 aurrera. Beste alde batetik, surfa ere aipatu behar dugu izan ere Mundakak datozen egunetan 2 txapelketa hartuko ditu. Astelenean izango da bat eta hurrengo asteburuan bestea. Bitartean, datorren astean izango gara gu berriro zuekin. Gogoratu busturialdea.intza.eus atarian izango duzuela azken ordukoen berri. Ondo izan.